dagoela, zuk hasieran ez, gero bai, gero ja nola izen da, bai. Edo besterengatik adierazgarriak eta pertinente. Nire partetik besterik ez, protagonistekin utziko zaituzte. Elkarrizketa liburu bada, baina nagusiki biografia bada. Hemen jaso duguna da, Martxelok bere ibilbide profesionalean egindako meritologia guztia, ezta? Egindun guztia, gehi nire ustez nun egin ditun gauzak ondo, eta bar, ez? Horta bideratuta dijoazte galdera guztiak, elkarrizketan barrena. Eta kronologikoki dijoa, hasi gea bere nerabezarotik, euskaltzaletasun hori deskubritzen duen garaitik. Zakitza marko nuken, baina izango ni erresistitu nintzen. Ze honekin, biografia honekin, hori zaitelako pretenzioso samarra izan zitekela niri dedikatzea biografia bat. Baina, bueno, behin ja, baiezka manda eta Omari Larrarte eta Magoian da insistentziaren ondoren, baiezko manun, gainera jakinda garbinekin gozula baiezko erresago zen batea. Eta zorioneko manaizkiot egin duen lan bikainakatik, solan polita egin du. Gaur erratian ibili dira, bromaka, orain gaur aurkeztu duten ordenagailu kuantiko hortan nahiko memoria bate dagoen nik hitz egiten dudan guztia biltzeko, baina oso lan polita egin du, oso gustora nago indako lanarekin, eta oso eskertuta izan duen pazientziaren gatik, eta nik asko hitz egiten dut. Eta ordunik esaten dudan guzti hori biltzea, bere zailtasun asko, baina, bueno, gustora nago bizka eta abrumatuta biografi bat eukitzeak ematen duen pixuaren gatik. Eta askotan esan diate, meritua badaukazu horrek hitz egiten duen guztiak, baina eske ez da egia izan, ez du hainbeste hitz egin du jakina, baina behartzan guztia. Eta gero badu gaitasun bat gauzak trinko esateko ere, hortik dator bere txispa ere, eta adibide metafora osona jartzen ditu askotan, esan nahi duna esateko eta horrek bidea errazten du.